Irati, saiakera honetatik zerk zabalduko dizkio begiak irakurleari? Nahiko nuke pentsatu alde batetik behar bada tonuak esango nuke. Saiatu naiz hitz egiten jendea aurrean balego bezala, eta dena ulertzeko gai balira bezala, uste dut dena ulertzeko gai direla, eta kidetasunez, nolabait esan da. Esango nuke laguntasunez ere bai. Eta batzutan hitz egiten diogu jendeari idazleok, zeruko edo sentitzen dute irakurleek hitz egiten diegula zeruko jainkoa bagina bezala. Aldare batetik edo pulpito batetik, eta horrek sortzen du nolabait entzuketa pasibo, irakurketa pasibo moduko bat. Eta nahiko nuke irakurleak adi egotea. Eta adi baldin bazaude, dagoeneko ja kontzentratuta zaude eta begiak zabaltzeko aukera handiago dituzu. Hori alde batetik, eta bestetik, ematen ditut, saiatzen naiz, tresna batzuk baloratu alizateko irakurketa, ez? Personajei buruz zelakoak izan daitezken eta ze galdera egin zure buruari, eskenatoki literariei buruz, denbora sentitu duzuna irakurtzerakoan, gauza batzuk normalean esaten ez ditugunak, ez? Ez diogu ematen irakurleari irakurri duena baloratzeko tresnarik. Eta horregatik ez dakigu gehiegi literaturaz, inork irakatsi ez digulako. Eta hori da pixka bat egin nahi izan dudana. Irati, kazetari eta idazlea zara, Euskal Hedabideetan egin duzu lan baita idatzizko prentsan ere bai, eta esango nuke beti pasio zaritu zarela. Ia denak apasionatzearen sortea uste dut daukadala, eta ez banago entusiasmatuta neure burua entusiasmatzen saiatzen naiz, baina nik uste dut berezkotasun badala. Esaten dute kazetari bat dela 5-10 minutuz edo zeri buruz hitz egin dezakena, baina soilik 5 edo 10 minutuz, eta nik uste dut 5-10 minutuz hitz egiteko moduan dena interesatu izan zaidala. Eta oso uste dut pasioan eta berotasun horretan eta entusiasmoan hobeto funtzionatzen dugula gizakiok. Eta askotan horri beldurra handia diogula, eta sartzen garela intelektualidadearen esparruan nolabait esan da buruarenean, hotz egon beharko bagenu bezala. Eta horrek ez du funtzionatzen. Ez da egia hotz gaudela. Temperatura berean egon behar garela gustatu denbora guztian. 36 gradutan esango nuke hobeto funtzionatzen dugula gizakiok, eta pasioarekin ere funtzionatu dezakegula oso ondo. Azken osagai askotan hori izaten dela funtzionatzeko gauza. Zer garrantzia izan du literaturak zure heziketan? Zer esango nuke fundamentala izan dela, ez? Liburuan bertan kontatzen dut, maila handi batean oso ume lotxatia izan naiz eta oso neure baitara bildua, eta literaturan dago humanidade osoa, ez? Eta behin psikologoak esan zidan, hor dago harreman asko daude hor, ez? Jendarte handi bat bizita literaturan. Eta ez dago bizitza errealean bezala arriskurik nolabait, ez? Ez da benetako harreman humano bat, giza haragizkoa. Eta era beran benetakotasun handia dauka. Beraz, ume lotxati batentzat eta harremanetarako beldur maila badaukan ume batentzat, hor zegoen humanidade handi bat neugandik hurbil eta neure eskutara, ez? Eta nik uste dut hori oso importantea izan dela askotan zuak bizirik mantentzeko, eta kuriosidade handia neukanik humanidadearekiko, eta orduan behatxuro batetik begiratzea bezala da literaturara hurbiltzea eta jendea ezagutzeko modu bat, ez? Literatur edizioarekin zerikusia duen gonbidatua ekarriko duzu saiora? Bai. Nor izango da? Usu Errazkin orain Ereineko editorea, lehen kazetaria zenean ezagutu nuen, orduan Hortzadarren egiten zuen lan, deiaren osagarrian, eta behin etxera etorri zen niri elkarrizketa bat egitera, eta momentu hartatik batzutan oso ez da norbera oso azkarra izan behar, edo begiak erdizabalik izan da bakarrik ikusten da persona baten gaitasuna eta persona baten potentzia guztia, ez? Eta egia esan Ereineko editore egin zutenan izugarri poztu nintzen, banekien zenbat maite zuen literatura, eta literaturarekiko maitasunez etorrela literaturara persona bat, eta ordutik behin eta berrez pentsatu dut ze argi zegoen hasieran ikusi nuena eta ze egiazkoa zen nolabait ikusi nuen persona hori. Idazleak idatzi duena ikusi egin behar du beste norbaitek bere buruan. Telepatia hori da literatura. Magia hori.
Pasioaz hitz egin dugulako hasieratik, liburu honek zer du gehiago, pasiotik edo maitasunetik? Maitasunetik esango nuke gehiago, baina pasioz bizitako maitasun batetik, ez? Maitasun handi batean idatzia izan da, eta maitasun hori nolabait esateran azalerazteko gogoarekin eta ez izkutatzeko gogoarekin, ez? Maitasunaren gorazarre bat ere bada, ez dagoelako nire ustez espazioa ez maitasuna, kontraesanetan, bikaintasun intelektualarekin edo justo kontrara, ez? Benetan apasionatzen gaituzten gauzak egiten ditugunean uste dut lortzen ditugula emaitza hobeak, eta ez, erdi epel izten gaituzten gauzak egiten ditugunean. Literatura gaixorik dagoela diozu Euskal Behatokiak eginiko inkesta batetan oinarritua. Bai, besteak beste, behar bada ez dago sintoma larriagorik literatura baten neurria hartzeko irakurleen galera baino. Esan nahi du ez bakarrik gure literatura ez dagoela irakurle berriak irabazten, eta zentzu horretan ez diola ez da ere Euskara Batuaren zabalkundeari eta Euskarari berari mesede egiten, ez dela tresna eraginkor bat Euskara Batuaren zabalkunderako, ez da hori bere funtzio bakarra, baina hori ere funtzio badat importantea, baizik eta zituen irakurreak galtzen ari dela. Zergatik horretarako egon daitezke arrazoi asko, baina literatura bat biziri dago konjurua irakurtzen duen jendea dagoen bitartean. Eta esango nuke, egon daitezke arrazoi asko, eta askotan kanpora begira jartzen gara arrazoia bilatzerakoan. Baina arrazoietariko bat izan daiteke, sormena ez dagoela bere punturik onenean. Eta hori baldin bada arrazoia, parte batean tristea da. Baina beste parte batean zorionekoa ere, baiz, esan nahi du zerbait egin genezakeela. Eta liburu hobeak egiten baldin baditugu, eta sormenerako gure gaitasuna hobetzen baldin badugu, irakurleek berrez errekuperatu bitzakegula, eta zabaldu ere bai errepublika hori. Irakurleak beraz zentralak dira, horiei begira idatzi behar da. Zalantzari gabe, ze beste aukera guztiak zein dira, alegia, norbera den irakurlearentzat esango nuke egin beharko litzateke erariketa literarioa edo horrela ematen duela emaitzarik onena. Egin daiteke libertate guztiarekin norberak nahi duena egin daiteke, ez? Baina nola lortu ariketarik onenak. Idatzita ez horren beste idatzi nahiko genuken liburua, baizik eta irakurri nahiko genuken liburua. Horrela hobeto konektatzen dugu geure benetako pasioarekin, geure umearekin, geure adolescentearekin eta idazteko behar diren gauza guztiekin. Aldiz, beste aukerak dira idaztea kritikoentzat, idaztea sistema literarioentzat, baina hortan arriskondia daude. Besteak beste, Baudelarrek esaten zuelako, egiten baldin baduzu zer zuri beltzean, kritikoek esango dute, koloretan egingo bazenu. Eta egiten baduzu koloretan esango dute, niri zuri beltzean gustatzen zitzaidan gehiago. Beraz hori oso arriskutsua da. Irakurle sutsua izanik, horrela esan badaiteke, nolako testoak dira txinparta sorrarazten dizkizunak? Era askotakoak, esango nuke horrela ematen dut demagogia dela, ondo idatzitakoak esatea, ez? Niri literaturan gehien gustatzen zaidana personajea dira. San Jorge eta Dragoiaren artean, Dragoia marabillosoa da, ez? Baina nola egiten dion aurre heroiak hori da importanten azken baten. Eta musikaltasuna asko gustatzen zait, eta belarrirako idatzitako testu batzuk zoragarriak iruditzen zaizkit. Oso poesia irakurlea naiz, eta prosa poetikoaren oso defendatzailea. Esango nuke pasioz idatzita daudenak gustatzen zaizkidala, horrek aldaera asko ditu. Eta oso idazteko, zein irakurtzeko behar da idazteko are gehiago, eskenatoki literarioen oso fana naizela edo zalea naizela. Leku marabillosoetara eramaten nauten ariketak asko maite ditura. Eta leku marabillosoekin esan nahi dut modu marabilloso idatzita daudenak. Txomin Agirrek arranondo deskribatzen duenean, existitzen ez den kostako herri euskaldun bat, sortzen ditu momentu batean paisaje batzuk, adibidez kaioak bihurtzen dira zerutik erortzen diren gurutzeak. Niri hori ematen baldin badidazu nila pozik nago. Euskal literaturari temperatura falta zaiola esan duzu liburu honetan, haragia ere besteak beste, eta gidalerroak eta tresnak ematen dituzu literatura egiteko. Bai, literatura egiteko, ze berdinak dira literatura egiteko, zein literatura irakurtzeko alegia gustora irakurtzeko, gustatzen zaiguna deskubritzeko, eta gustatzen ez zaiguna behar bada baztertzeko, behar baldin bada, ze askotan irakurleak topatzen ditut, liburu bat ez zaienak gustatu, baina uste dutenak gustatu zaiela.
Naiz eta igual ez diren esan gai ez da bukatzeko ere, edo erdire iristeko ere. Ze pentsatu dute liburu hori ona dela, erosi duten nolabait, esan diete, sinetsi dute, bere fede guztiarekin. Eta orduan, euren errua denez ez gustatzea, orduan pentsatu dute gustatu zaiela inkluso. Eta gezurrik esan gabe esaten dute gauza bat egia ez denak gustatu zaiela. Eta tresna batzuekin, hori arriskutsua da, eta tresna batzuekin konpondu daiteke. Eta arriskutsua da zergatik, liburu asko irakurtzen baldin badituzu, pentsatuta gustatu zaizkizula, gustatu gabe, irakurtzari utzi egingo diozu. Eta asko hitz egiten da idaztearen blokeoaz, baina baita hitz egin beharko litzateke, tarteka hitz egiten da irakurlearen blokeoaz. Eta irakurlearen blokeoa arriskutsua da. Ze irakurtzari utzi egiten baldin badiegu, literatura sikatzen doa. Prozesu berbera direlako irakurtzea eta idaztea. Eta horretarako uste dut tresnak ez zaizkigula ematen. Eta ez dakigula gehiago literaturaz, ez digutelako gehiago esplikatu literatura. Esplikatu digute literaturen historia bat, askotan, baina oso gutxi testu literarioaz. Hitz egiten dugunen literaturaz askotan, hitz egiten dugu liburuaren gaiaz, baina oso gutxi adibidez sorkuntza prozesuaz, erabakiez, eta saiatu naiz pixka bat ariketa hori egiten, ez? Eta irakurle hitz egiten guztiz inteligentea balira, bezala, guztiz inteligentea dira. Slaughterhouse 5 edo gaztelaniaz Matadero 5 o La Cruzada de los Niños Kurt Vonneguten idazle, liburu ezagunena da. Bertan Billy Pilgrim tipo xelebre baten bizitza kontatzen zaigu. Umore handiz, fantasia eta zientzia fikzioan astuz, soldadu nerabe baten andantzak kontatzen dizkigu. Soldadua berez esango nuke idazlearen alter egoa dela, Zebea, Bigarren Gerraten Mundialan naziek preso egin zuten, eta Dresde hirian zeola preso, halako masakre itzel baten superbibientia izan zen. Novelan alde batetik dago gerraren krudelkeria eta zentzugabea, eta bestetik protagonistak egiten dituen jauziak denboran, zegai da bere iraganean eta bere etorkizunean murgiltzeko. Hortan dabilela ere, estralurtarrek baitzen dute, eta liburua oso zoroa da eta delirio bat. Lau ataleko saiakera dakar liburu honek, eta ugariak bezain literarioak dira txatalen izenburuak. Bai, nahi egin izan dut liburu bat, zeuk izan duzu, lau atal ditu, nola sortu zen esplikatzen du labur lehenak, bigarrenak egiten du euskal literaturaren egungo egoeraren analisi moduko bat, neure iritzirako diagnostiko bat, eta hirugarrenak esplikatzen du ariketa literarioa bera ze parte dituen eta nola egiten den, ezta? Eta azkenak apur bat gure sistemak nire ustez zer behar lukeen, normalan aipatzen ez diren gauzak, ez datzu bai aipatzen dira, ezta? Hoiek dira parteak. Eta baina egia da nik nahi nuela egin zerbait irakurri daitekeena, hasi eta bukatu, baina baita ere zatika irakurri daitekeena, neure bere interesen arabera, eta ez bakarrik lau zati horietan, baizik eta zati txiki askotan. Eta beti nago pentsatzen idazten dudanean, maila obsesiboraino batzutan, irakurlea hor dago, jarraitzen du nirekin, eta ariketa hori errazten. Eta nik askotan ditut etxean liburu didaktiko bada, ez? Eta halako liburuak etxean ditudanak nik askotan hartzen ditut berrez esku artean. Eta berriz irakurtzen ditut. Eta orduan oso ondo datorkit niri ere, antolatuta daudenean, zatika edo, orduan badakit buruan, zer bilatzen dudan eta berriz irakurren ezake. Eta dago eginda oso fragmentatuta, saiakera literario bada beraz, modu literari idatzita dago, eta umore honez eginda dago, eta umorez idatzita dago. Baina bai, zatiak oso ondo saiatu naiz definitzen, gero irakurleak itzuli ahal izateko leku horietara eta erraztopatzeko moduan. Ahozkotasunerako idatzi behar dela diozu liburuan, eta nabari da zure ahotsa, estilo zuzena, divulgatzailea, kontalariarena? Nik nahi duen ahots bat entzutea hor, ez? Ahots humano bat. Uste dut horretarako tonua topatzeko importanteena izan zela Arestiren karta batzuk irakurri genituen behin etxean Mikel Sotok eta biok, eta badago bat Venezuelako euskaldun bati erantzunez idatzi zuen, ez? Euskaldun honek bere euskara, horrenbestetan esaten zitzaion bezala Arestiri, bere euskara zikina zela esateko idatzi zion. Eta Arestik haserre, bere oizuen moduan erantzun zion, esanaz, zuen euskara garbia da euskara gaizto bat. Eta nire euskara zikina ez da euskara gaiztoa, hemen edonor ulertzen du.
Eta galdetu zion orain liburuan aipatzen den bezala, zuek badakizue Otxarkoaga existitzen dela. Eta tonu hori berak zeukana etxean geunden Mikel eta biok eta entzun egin genuen, ez? Bere ahotsa, bizi balego bezala. Eta bertan geurekin. Eta hori egin zitzen oso boteretsua. Bere kolera jakina eta bere mailuaren hots hori, baina baita ere bere humanidadea etorri zen. Eta pentsatu nuen, tonu oso atsegina, ez? Bere benetakotasun hau. Eta saiatu naiz neure benetako ahotsarekin hitz egiten, kidetasun bat sortzeko irakurlearekin, laguntasun bat, ez? Momentu batean esaten dut, liburuaren bukaerantza irakurle esaten dut, nila sentitzen laguna garela. Eta egia da, ez? Horraino iritsi baldin bada persona bat. Eta orrialde guzti horietan, egon naiz berarekin hitz egiten, ilunpetan zegoen persona batekin. Eta horraino iritsi baldin bada, nirekin elkarrezketa horretan, nila sentitzen maila batean laguntasun bat sortu dela, humanidade bat sortu dela. Bide batez, esaten duzu liburuan, autolaguntzen liburuen aldekoa zarela, naiz eta ez dagoen ondo ikusi hori esatea ere. Ez dago. Idazleek, ohitura itsusi gehiegi ditugu idazleok, eta horietariko bat esaten da beste egiten ez dugun literaturaren kontra hitz egitea. Eta hori oso gauza itsusia da egia esateko, ez? Eta literaturaren apalategian, sail guztietan daude komedian, tragedian, autolaguntzaskoetan, denetan gauza erabilgarriak. Axularren gero autolaguntzasko liburu bada. Berak laguntza eman nahi die kristauei, bizitza kristau bat egiteko, ez? Eta infernura ez joateko, eta euren arimen salbamendurako, beraz, autolaguntzasko liburu bada. Eta Cervantesek ere esaten du, hor nunbait badago esaldi bat, liburu batean bizitza salbatuko dizunan. Beraz, liburu guztiak autolaguntzazkoa dira. Eta ez nago, ez laguntzaren kontra, ez norberari, ez autoren kontra, ez norberari laguntza ematearen kontra. Eta maila batean, momentu batean, liburu batek salbatu egin zaitzak, ez? Duela gutxi argazkilari batek hori esan zidan. Hitz egiten ari ginen liburuari buruz, argazki batzuk atera bazizkidan, eta esan zidan gazteleraz, ez? Hori da literatura, ez? Tarteka atea jotzen du, zabaltzen duzu, eta bizitza salbatzen dizun zerbait. Beraz ez nago autolaguntzasko liburuen kontra. Laurano, Sandra Scopeton, New Yorkar idazle lesbianak, sortu detektibe lesbiana izango nintzateke. Bueno, halako bat baino gehiago irakurri dut, baina seguro azkenekoa izango da un amor Sara Mesarena, Sara Mesa idazle espainiarrarena. Ez da liburu bat, ni hori, behartuin da novela ez oso luze bat, eta horrek posibilitatea ematen dizu eserialdi batean irakurtzeko, eta da, en fin, ezin utzi, ze hor dago, ez maitasun obsesibo baten inguruko historia, beste kontu batzuekin batera, ez isolamendua, ez hiritik landara joandako emakume baten kontuak, eta bai, ezin izan nuen utzi bukaerara arte. Naiz eta bukaerak esan behar dut pixka defraudatu ninduen, ez? Baina novela bezala iruditu zitzaidan ikaragarri ona. Ogia eta zirkua, Irati Jimenezena, Arkaitzkanon neguko zirkua liburuari egindako analisi literario bat da, esango nuke ezoikoa, intrigazkoa. Arkaitzkanok esan du, sormen lan bati gertadakioken honena dela, bertatik beste sormen lan bat ateratzea, eta pixkat hori sentitu dut nik liburu hau irakurtzerakoan. Jaso dut Irati Jimenezek literaturari dion maitasuna, jaso dut Arkaitzkanok literaturari dion maitasuna, eta nire ustez literatura maite dugunontzat ezinbesteko liburu bat. Mirandek idazlearen ofizioaren gakoa zera dela esaten dio. Gauza bati buruz idazteko, beste bati buruz idaztea, norberak esan nahi duena kamuflatuz. Irati, Uxue Errazkin gonbidatu duzu saiora, Ereingo editorea eta zure laguna. Hori da, aspaldi batira urte batzuk elkar ezagutu genuela. Bai. Kazetaria zen orduan Uxue, elkarrizketa bat egin zidan, eta ordutik harremana mantendu izan dugu, eta halako egun batean zorionez enteratu nintzen Ereinen oso begi astea izan zutela, eta editore zala Uxue eta asko postu nintzen egia zen. Bai, elkar topo egin genuen, uste dut behin Durangon izan zela, eta elkarrizketa bat egin nizun, baina Durangon ere egon ginen, eta arrezkeroztik izan ditugu elkarrizketa pila bat, eta gogoratzen dut Ereinen lan elkarrizketa hori egin zidatenean, justu amaitu eta Irati
batiri esan nion, ostras, hartu naute, eta pozik nago, baina beharko zaitut ondoan, ze aholkulari hona da Irati. Are gehiago, gero, Ogia eta Zirkoak irabazi zuen, nire saiakera batek irabazi zuen Bilboko Unamuno lehiaketa, eta izan zen Ereine argitaratuko zuela jakin nuenean, konturatu nintzen, nire editore izango zala. Bai, ni hasi berrian nintzen Ereinen, maiatzan uste dut korre hori bidali zen nidala, egokitu zait, Ereinekoekin argitaratuko dut Ogia eta Zirkoa, esplikatu zidan gutxi gora bera zertaz zijoan, eta esan nuen, ostras, Iratiren pedrada, ze friki handia da, eta esan nuen, ze ongi, ze hau niretzat oparia da, laguna dut aspaldi, baina beste bide batean elkartu behar ginen, ni editore moduan eta bera idazle moduan, eta niretzat ohorea izan zen, eta asko disfrutatu nuen hori editatzen berarekin. Eta nolakoa izan zen prozesua? Justo, albiste hori jaso genuen, egokitu zitzaigun hori Unamuno sari argitaratzea, eta editatzen lan hori ez genuen hainbeste egin, ze berez saria izanik, horrela publikatu behar dugu, bai erratak eta hori kontuan hartu behar ditugu eta zuzendu behar ditugu, baina egia esan, irakurtzerakoan izan zen, hori esan nuen, konturatu nintzen, ostras, Irati idazle oso ona da, baina irakurle oso ona da ere. Izan zen, nik Neguko Zirkoa irakurri nuen Arkaitzkanonena, berak gomendatu zidalako, eta... Mundu guztiak gomendatzen. Eta hori da Ogia eta Zirkoaren oinarria, berak proposatzen duen tesia edo analisia hori da, berak beste irakurketa bat egin du, Iratik beste irakurketa bat egin du, beste ibilbide bat, berez narrazio bilduma da, eta narrazio bakoitza independentea da, baina berak ikusi duena da, badagoela lotura bat, pertsonaia batek ibilbide hori egiten, hori da. Oinarrian beste zerbait dagoela, eta ideia hori da ikerketa horretan dagoena oinarrian, eta egia esan, nik irakurri nuenean esan nuen, nola heldu zara, onaino, Irati, mesedez, azaldu, eta bestalde batetik da, sinesten duzu tesi hori. Nik hori ez nuen ikusi lehenengo irakurketa horretan, baina bigarrenean Arkaitzkanoko songi esan zuen, kontzeptu horiek zabaltzen direla zure liburua irakurrita, eta hori oso aberasgarria da literaturaren. Oso atsegina esan zen egia esan, prozesu guztia usuek esan du. Ez egoen asko egiteko nolabait, lehiaketa irabazi ostean bere horretan más o menos mantendu behar da, ez? Egia da ere, lehiaketako tribunale baimena eskatuta, Arkaitzekin elkarrizketa bat publikatu genuela liburuan bertan, eta gero oso atsegina izan zen, adibidez, azalerako, hor ikusten den azalere horretarako, Xabier Gantzarain proposatu zuen Ereinek, nik komentatu nien, Xabierrek egin zuela Neguko Zirkoaren azala, bere sasoian Susarekin argitaratu zuen Arkaitzek, eta orduan horren segidako azal bat sortu zen, ez? Eta bertan malabarak egiten dituen artista hori ikusten zen lehenbiziko portadan, eta hemen ikusten da bikoiztuta, ez? Apur bat hori izan ideia, liburu zoragarri baten atzean, beste ze liburu den ikusi ahal izatea, ez? Eta oso gustura geratu nintzen. Buelta emango diot galderari, eta antzerkiaren mundua izan behar ez dena ezagutzeko proposatuko nuke. Eta liburua izango da Santiago Lorenzoren Los Huerfanitos. Hor agertzen baitira hiru anaia, herentzia bat, antzokia ondatu bat, eta batez ere agertzen direlako prekarietatea, gehiegikeriak, egoak, eta bar. Sebastian Jangerren tribu saiakera. Gizartearen kidea izateari buruz, etzera bueltatzeari buruz eta bizitzaren zentzuari buruz. Normalean gustatzen zaizkidan obrak dira taularatzen direnean gaiak eta ez moldaketak taularatzen direnean. Orain dela 2 aste oparitutako pretextos liburu ederau. Rosalía de Castro Coruñako antzokiak argitaratu du, eta hortan agertzen dira dantzari buruzko burutazioak.
enkargatu diote idazle bati edo sortzaile edo konpainia bati idaztea beste konpainiari buruz. Eta niretzat oso egokia da dantza emanaldia gertatu baino lehen testu ingurua sortzeko. Uxue, orain arte Irati eta Biok liburu honi buruz egon gara hitz egiten, zer iritzi duzu berari buruz? Asko gustatu zitzaidan egia esan hasieratik eta opari dut askotan eta nire idazleei ere esaten diet hasieran lehenengo elkarrizketa horietan egingo duzun lehenengo gauza nahi baduzu, baina hau erosi mesedez eta irakurri eta gero ja elkarrizketak eta bilerak egingo ditugu. Niretzat da bazakite editoren zati bat ere badago hor, eta niretzat da oso erabilgarria ematen dituen aholkuak, Iratik beti eman dizkita aholkuak eta denak oso onak. Eta liburu honetan aurkitu dana hori da, pixkat gida bat, nola ingo duan nik nire jarduna idazleekin, eta gero idazleen prozesuak ere ulertzeko niretzat aproposa izan da, zer daukate buruan, nola hasiko diren, hasierak bukaerak, ze garrantzia duten pertsonaiek, lehen esan duzu eszenatokiek, eszenatoki literarioek, sortutakoak, fikzioa, euskaraz ere mintzatu da luze zuzentasunaren inguruan, eta zer editore batek zer begiratu behar duen, eskuizkribu batean iristen direnean. Eta niretzat da lan tresna, egia esan, eta disfrutatu dut asko, zatika irakurri dut, hori bai, lehen aipatu duzu bi modutara egin daitekela ez, dena jarraian, delirio moduko bat, Iratik duena, eta oso ausarta izan da, Irati oso ausarta da, egia esan, idazterakoan eta hitzaldiak ematen dituenean ere oso ausarta da, eta oso egiazkoa kontatzen duena, eta baloratu behar da hori. Egiten duen hori, eta niretzat hori batez ere da begiak zabaltzea. Nik uste dut oso ez ditugu egiten, norberak bere metodoa deskurtu behar du idazteko bere prozesua, ez da hori, baina oso denbora asko aurrezten da, eta aurreztuko genuke, zerotik hasiko espagina etengabe, ez? Idazleak autodidaktismo oso basati batera kondenatuta gaude. Eta idazleak esaten dudan, are gehiago, kritikoak, editoreak oso lan zail bada inork esplikatzen ez dizuna, ez? Eta norbera bikaina baldin bada iritsiko da erantzun egokietara, ez da, baina denbora eskatzen du. Eta denbora horretatik parte bat aurrestea zan baitere pizka bat helburua. Tresna bat ematea, ohitura gehiago dago behar bada anglosajoiek honetan ez, gure aurretik ibili da gauza askotan, honetan ere bai, eta manual bat baldin badaukazu, non badauden erantzun batzuk, naiz eta zuk beste erantzun bat eman, elkarrizketa horretan eta pentsatu, hau ez da exactamente nire, ez nik beste hau, baina eman dizuia tresna horrek aukera, zuk zeure kabuz desarrollatzeko zeurea. Eta hori zan apur bat tresna praktiko bat ematea zan apur bat helburua. Niretzat editore moduan behintzat ala izan da. Idazleak ezagutu behar ditugu, hori askotan esan dugu, zer daukate barruan, eta nik uste prozesu horiek ezagutzeko editore moduan eta irakurle moduan ere esango nuke, ikasi behar da ongi irakurtzen, eta nik uste zuk ere ematen dituzula pista eta gako asko liburu honetan. Oinarria bai esango nuke irakurtzea dela oinarria, ez? Eta behin idazle batek adibidez eta editore batek ere egiten jakin behar du. Idazten zaudenan irakurtzen ari zara, eta irakurtzen duzuna dakarzu, eta gero editatzen ikasi behar duzu, zure burua ebaluatzen, eta esaten dizutena ere ebaluatzen, eta berriz zuzentzeko, ez? Eta prozesu guztiak bere baitan izan behar ditu idazleak idazten duenean. Bizitza bakarra dugu, bakoitzak gurea, zuk zurea, nik nerea. Bizitza horretan, behar bada elkar ezagutuko dugu, behar bada elkarrekin biziko gara, behar bada egunaz gure espirituak bat bestiari lotuko dira, eta gauaz bateratuko gure gorputz sutsuak. Behar bada eten eginen da gure arteko ahemana, behar bada bizi guzian iraunen du. Bizkitartean edozen gisaz, jarraituko dugu bakoitzak gure bakardadean, ondajeraino.
Ez dakit zer diozun sorte horretaz, baina eni betin jasangaitza iruditu zait ene bakartasunaren mugetan irautea. Ze frustrazioa bizi hautuak egin arau, beste bizipenak izatearen posibilitatea galtzia. Bizipenak eta bizipozak ere, eta ene buruarekin gero eta tinkoago preso egotea. Filosofuek omen diote, onartu behar dugula gure kondizioa. Norberak bakezko begirada eman behar diola bere nortasun bereziari. Baina postura idor horrek enau behin ere erakarri. Nik salbamena literaturan dut atxematen. Tikitiko hartua naiz, irakurtzea dela bestelakatziaren esperientzia egitea. Eta hori esperientzia erabat gozagarria dela. Hauran nintzenean, ohean irakurtzen nuen. Mixe intimuenen azpian, osokia josten zitzaidan ene nortasun bakuna. Eta bizi anizkoitzeko izakia bihurtzen ikasi nuen. Mendietan barna, itsasoan gaindi, ikasi dut nolakoa den mundua eta gizakia, muga politiko, fisiko eta psikologiko guztietatikat, ikasi dut zoina initza den mundua, zoina multsua eta bihurkorra izan daitekeen jendearen bihotza. Irakurtziak giza bizitzaren mugagabetasunaren jasta eman dit, mugagabetasun lurtararena, eta zorion handi horren aldean, ez diot deus gutiziegarririk ikusten erligioek hitz ematen diguten hilondoko paradisuari, han ez dagoelako liburutegirik. Egun heldua naizela, zertara heldua xuxen ez dakit, gozamen esperimentalaz gain, plazer estetikoa dutere bilatzen literatura irakurtzean. Egunero eta bereziki lan munduan hiztegi urri, gatzil, hitz eta itxuski seriosa darabilgu, badakizu indarren mutualizazioa, emaitzen optimizazioa, kapital kulturala eta enpresen balio erantsia. Horren ondoan bada, literaturak ederki segurtatzen digu jostakin iraun dezakegula, eta hiz joko bidez, oraindik bizi gaitezkela nor gure duda, arraileria, bihotz zabaltasun eta oldagarekin. Literaturare bidez, jakitate eta emozio arrago bihurtzen naiz, mundu erresonantzia eta jende oihartzun bihurtzen naiz. Ongi den ala gaizki, ez dakit, ez dezaket epaitu hain azkar bultzatzen nauen isuri hori. Errandiezazuk edana da ahatik, ene isilkotik urruntzen nauela, bizitza eta jendia maitarazten dizkidala, beren soiltasuinean, muineraino, zu ere bai beraz. Irati, uste duzu liburu honek eragina edukiko duela? Nik uste dut, fede hori izango espanu ez nuken idatziko. Nik uste dut liburu batzuk inoiz ez dakizu zeintzuk, baina transformatu egiten gaituzte. Ia liburu denek transformatzen gaituzte. Empatia ariketa bat direlako azkenean, idazleak egin duena. Eta empatiak transformatu egiten du. Eta horregatik ere behar dute temperatura bat, edozein transformazioak sukaldean bezala temperatura bat eskatzen du, elementu guztiak nahazteko. Eta nik esango nuke, dagoeneko gertatu izan zait, persona batzuk, inkluso urrundutan geunden persona batzuk, idaztea beste humanidade batekin behar bada. Eta beraz transformazio batzuk gertatu dira. Nik uste dut, idatzita dagoen moduagatik, irakurtzen duten irakurleengan, arrasto bat utzi dezakeen liburu badela. Eta fede horrekin, nire ere alakoak izan direlako liburu asko, Portadan bertan dagoen Kijote niretzako alako liburu bat izan da, eta beste hainbat. Eta esango nuke, arrasto hori, epeluzeko arrasto bat, eta ez dakidana, eta ez duzuna jakingo inoiz oihartzun oraino iritsiko dan, uretan harri batek egiten duen oihartzuna bezala, baina nik esango nuke pentsatu nahi dut, eta sinisten dut, nire bihotz guztiarekin arrasto bat utziko duela persona batzuengan. Eleberriak bi gazte oso ezberdinen istorioa kontatzen du. Bata landa ingurunetik dator, eta bestea herriko albaitariaren alaba da.
Adiskidetasunagatik elkartuta, hirira bidaiatzen dute, 20. mendearen erdialdeko gizarteak emakumeei ezarritako patutik ihes egiteko. Egileak berak itzuli du gaztelaniara 2015an argitara eman zuen Mundua betetzen zenuten poesia liburua, Olifante argitaletxearekin bertsio elebidunean kaleratu dena. Irastortzaren begirada poetikoa, bere mundua bete zuten haiengana zuzendua. Odei eta amets lagunak dira. Bati letrekin jolastea gustatzen zaio, eta besteari ez, eta badakigu irakurtzea ez dela beti lan erraza izaten. Hala ere, letren labirintoa joko bihurtu eta liburutegia jolaslekoa izatea lortutakoan aldatu egiten da kontua. Liburu hau Kimu hezkuntza proiektuaren parte da. Irakurle gehien hiltzen dituen gaitza asperdura da. Idazle gehien hiltzen dituen gaitza banidadea den bezala. Eta nik esango nizueke irakurle hori, ez aspertzeko irakurtzen duzuenean, ez bukatzeko aspergarriak egiten zaizkizuen liburuak, ez diozue inori mesederik egiten, zuen buruari kalte egiten diozue, eta idazlea gainera ez da enteratuko, eta ez du merezi ahalegin hori egitea. Eta zenbat eta gehiago irakurri zuen gustoko diren liburuak, mesede gehiago egiten diozue literaturari, zenbat eta hobeto deskubritu ze gustatzen zaizuen, mesede gehiago egiten diozue zuen buruari, eta Cervantesek esaten duen bezala, zuen etxean zaudete irakurtzen duzuenean. Beraz, aukeratu, maite dituzen liburuak, gustuko liburuak, eta irakurri gozamenez eta postasunez. Eta horretarako tresnak behar baldin badituzue, topatuko dituzue tresnak eta begiak zabalduko zaizkizue.